Bueno, ni Josu Zabaleta naiz eta itzultzailea gehien bat. Eta, bueno, eta itzultzaile baino gehiago behar bada irakurlea. Niri irakurtzea gustatzen zait eta iruditzen zait itzultzea dela irakurtzeko beste modu bat, askoz ere sakonagoa eta gauza mundu zabalago bat erakusten duana. Ni itzultzen hasi nintzen, neure kabuz gauzatxo batzuk gaztetan eta egin nituen, eta idazten eta gustatzen zitzaidan da egin nituen. Baina gero batez ere hasi nintzen hor dago argitaletxea sortu genuenean, haur eta gazte literatura oso gutxi zegoela iruditzen zitzaidan eta behar zela halako saio berezi bat egin nolabait haur eta gazte literatura barruan masa kritiko bat egiteko. Bestela euskal haurrak hasten ziren irakurtzen eta bukatzen zitzaien irakurtzeko zutena eta gaztelaniaz jarraitzen zuten. Eta orduan hortarako proiektu bat egin genuen eta hasi ginen Tximista saila argitaratzen. Neu ere hasi nintzen itzultzen horretarako eta ikusten dituen beste itzultzaileek zituzten joerak eta berehalaxe konturatu nintzen neuk ere ez nekiela behar zena hortarako. Eta orduan hasi nintzen aldi berean euskal klasikoekin eta horrela. Eta gero deitu itzultzaile eskola Euskaltzaindiak sortu zuenean, deitu ninduten pixka bat klasikoak eta ezagutzen dituelako eta mundu hortan nebilelako. Eta handik. Ez dut uste osatu denik eta ez dut uste inoiz osatuko denik. Haur eta gazte literatura alde batetik fase bat besterik ez da. Literatur zaletasunean fase bat besterik ez da, eta da beste literatura maila batera iristeko. Ez dut uste gainera haur eta gazte literatura esaten zaion horrek haur eta gazteentzako bakarrik izan behar duenik. Idatzi beharko litzateke jende guztiarentzat, baina haurrek eta gazteek gehiago errezago irakurriko dutena. Baina haur literatura bat adinekoek irakurri eta funtzionatzen ez baldin badu, iruditzen zait haurrentzat ere ez dela. Itzulpenaren bitartez egon daiteke euskara munduan. Alegia, euskaratik bestetara itzultzen denak, jarriko du euskaraz egiten dena munduan eta munduarekin konpetitzen. Eta euskaraz bizi nahi duenak mundua ezagutu nahi baldin badu, itzulpenaren bitartez ezagutu beharko du euskaraz. Hori batetik, konzeptu general gisa. Horren barruan nik uste dut asko pentsatu beharko litzatekeela ia nola funtzionatzen duen literatura irakurketak berak. Jakiteko euskal literatura, euskarara itzulitako literaturaren lekua benetan zein den. Nik uste dut leku asko dituela, ez dela leku bat, leku asko dituela, batzuk entenditzen oso errezak dira, esate baterako euskaraz idatzi nahi duenak ereduak behar baldin baditu, eredu gehiago eta eredu aniztasun bat nahi baldin badu, itzulpenera jo beharko du. Egia da, berak ere autoitzulpena ez, beretzako itzulpena egin dezakeela. Beste hizkuntzatan irakurri eta haietan irakurtzen dituen balioak berak gero erabili ahal izateko bereganatu. Neurri batean egin daiteke, baina hor badu baldintza handi bat eta da hizkuntzarena. Hizkuntza berak baldintzatzen duelako nire iritzian irakurketa. Eta bestetik, nahi baldin badugu irakurleria kompetente bat sortu, irakurleria kompetente batek egon beharko du gaur egun munduan idazten diren gauzak ezagutu beharko ditu.
eta joerak eta ezagutu beharko ditu. Denak behar bada ez, ze gauden itzultzaileek ez genuke hortarako lain emango. Baina hori nahi baldin badugu, euskaraz eduki behar dugu munduko literaturaren erakusgarri on bat. Horrez gainera, nik askotan pentsatu izan dut, neure esperientzian, neure irakurle esperientzian, zenik lehen ere esan dut, itzultzaile baino gehiago irakurlea naizela, eta konturatu naiz neuregan literaturak, liburuan dagoen literaturak, liburuan dagoena ez da literatura, literatura gertatzen da idazleak idazten ari denean edo ni irakurtzen ari naizenean, ordun sortzen da literatura, izango litzake nolabait dantza bezala. Dantza egiten denean da dantza, eta ez argazki bat. Literatura izango litzateke, liburua izango litzateke literaturarentzat, dantzaren argazkia dantzarentzat bezala. Ez, niretzako hori izango litzake literatura idatzia bezala, osea, liburu batean, MP3 batean edo egotea, niri berdin zait, hor dago, osea, literatura gertatzen da, irakurtzen ari naizenean. Alegia, zer pizten zain niri buruan, ze oihartzun dakarkit niri, zertaz enteratzen naiz, zein da enteratzeko prozesu hori, eta nola gertatzen da. Baliteke, musikan eta dantzan gertatzen den bezala, egileak jarri ez dituen gauza asko ekartzean niri. Esate baterako, nik Diderot irakurtzen dudanean, Milan Kunderari buruz gogoratzen naiz. Diderot etzen gogoratzen Milan Kunderari buruz, ez zuen ezagutzen. Ezin zuen ezagutu, badakit anakronikoa dela. Baina niri hori dakarkit zergatik Diderotengana Milan Kunderaren bitartez iritsi nintzelako. Eta nik asoziazio horiek egiten ditut, eta niretzat konotazio horiek ditu, jatorrizko testuan ez daudenak. Baina horregatik esaten dut, literatura ekintza hori dela, irakurtzeko ekintza, edo idazleak idazten duenean sortzen duen ekintza, egiten duen ekintza hori. Gero hori fosilizatu egiten da. Baina fosil horrek balio dit niri, neu sortzeko beste gauza bat. Bueno, lehen da biziko arrazoia eta importanteena niretzat da gogoak ematen digulako. Libre gara hortarako. Bigarrena da, niretzako, nire bizitzan, zehar, nire bizitzako garai guztiak irakurketa ekintza hortan lotu nahi baldin baditut, izan behar du euskeraz. Zergatik, euskeraz hasi nintzelako gehien bat txikitatik. Eta orduan, bestela irakurtzen ditudan gauzek ez dute nire txikitako oihartzunik izango. Ez didate ekarriko. Hori nahi baldin badut, nahiago dut, ez bestela ezin dudalako ahalegintxo bat egin eta ekarri baita ere. Baina, askoz ere lasaiago egingo dut euskeraz badago. Orduan, hortarako, gure tradizio bati jarraitzeko eta hortarako. Eta nik uste dut, ez dakit galderan bazegon beste parte bat, baina ni badut susmoa beste alderdi bat ere egon daitekela galdera horretan. Alegia, guk ez dakizkigu munduko hizkuntza guztiak. Gaztelaniara itzulita badaude eta frantsesera eta inglesera itzulita badaude beste hizkuntza askotako gauzak eta haietan irakurri ditzakegu, badakigu. Baina horrez da bukatzen mundua. Eta orduan, hobe dugu guk autonomo izan nahi baldin badugu, munduan literatura eta kultura autonomo bat izan nahi baldin badugu, geure kabuz ez gera marzianoak izango. Alegia, ez gera munduan biziko beste inorrez palego bezala. Euskalduna bakarrik munduan. Ez, badaude besteak. Baina beste guztiekin batera eta ez gutxi batzuren zordun. Orduan, hori azkenean da ekonomian bezala. Beti esan izan da, zuk
zure zor guztiak aurrezki kutxa edo banku batekin bakarrik baldin badituzu, pobrea zea seguru. Askorekin baldin badituzu, probabilidade gehiago duzu, aberatsago izateko. Naiz eta bakoitzarekin zorra handia ez izan, baina diversifikatu ez dira egin behar gauzak. Hor daukazu, guk ere diversifikatu egin behar ditugu gure zorrak. Nik itzuli dut, batzutan gehiago, beste batzutan gutxiago, itzuli dut gaztelaniatik, itzuli dut frantsesetik, itzuli dut katalanetik, gallegotik eta portugesetik, itzuli dut italieratik, latinetik ere bai, orain gehien bat errusieratik ari naiz, eta nik uste dut horiek direla. Historiatxo labur bat du. Ari nintzen irakurtzen, nik Tinianov ezagutzen nuen, baina ezagutzen nuen literatur teoriko gisa. Batez ere frantsesez irakurrita, frantsesez itzuli izan dira bere obrak, literaturari buruzko obrak. Tinianov zen errusiar formalismoaren sortzaileetako bat, Shklovskirekin eta horiekin batera. Baina ari nintzen irakurtzen Prokofieven egunkaria. Itxura denez ez da Prokofiev berak idatzia, baina hori ari nintzen irakurtzen eta pasarte batean kontatzen zuen barre egiten zuten Stalinen garaian bazegoelako Kazakstango olerkari famatu bat, Zangul edo olako zerbait uste zela, existitzen etzena. Olerkari hori existitzen zen, eta beti egiten zituen Stalinen goraipamenezko poema handi batzuk, baina errusieraz etzekin, errusieraz hitz bat besterik etzekin, edo agurtzen eta kontua, dirua. Hori besterik etzekin errusieraz, eta berak ez zituen idazten. Baziren beste olerkari batzuk, haren izenean olerki horiek egiten zituztenak. Eskatzen alderdi komunistako aparatoak eskatzen zizkien poemak egiten zituzten eta firmatzen zuten olerkari horren izenean. Eta horri buruz hitz egiten, kontatzen zuen nola, parre egiten zuten baita ere eta irakurri zuten, kuadrilla baten artean irakurri zuten liburua. Tinianoven liburu hau aipatu teniente hori. Ez da horrela ezagutzen normalean izenburu horrekin. Normalean Paparuchik Kije izenez ezagutzen da. Baina Kije da hain zuzen liburuaren barruan kontatzen denez akats ortografiko batetik sortutako personaje bat. Personaje hori ez da existitzen, eta orduan kontatzen da personaia horren historia guztia. Da, teniente orde bat, gero teniente egiten dute, kapitan, eta gradu ziotzen da general izateraino. Harik eta enperadoreak bere akats ortografiko batez sortua baita, eskatzen dion gerra bat zuzentzeko, eta orduan segituan egunetan gaixotu eta hil behar dute, eta hiltzen da personaia hori. Eta azkenean da kritika bat, Tinianov egiten du kritika gogor bat enperadoren garaian jarrita, baina da burokraziaren eta burokrazia peloteroaren kritika gogor bada. Eta oso humorez egina eta alderdi hortatik oso polita iruditu zitzaidan irakurri nuenean, eta esan nuen, itzuli ingo dut, ez da egin norentzat, baina itzuli ingo dut, niretzat behintzat. Beste inon plazaratzeik ez zegoelako, esan dezagun gauza garbi. Gaur egun itzulpen bat argitaratzea Euskal Argitaletxeek daramaten politikarekin batzutan misterioa da eta beste batzutan miraria, baina erdibiderik ez dago. Ez baldin bada aurrentzako literatura edo horrelakoentzat, hori bai, baina bestela esaten dut, hori da misterio handi bat edo mirari bat. Orduan, nik uste dute politika hori aldatu beharko litzatekeela,
Ze bestela euskal egiazko kultura, nazioarteko mailan euskal kultura jartzea edo literatura jartzea, literatura konsumo bezala ere, oso zaila iruditzen zait. Badira beste batzuk ere. Igelak nik uste dut berebiziko lana egin duela hortan eta esan behar da ez dela erreza hori ulertzea, baina badira beste batzuk ere. Ez da erreza entenditzen, esate bateako metok persona batek egiten du. Edo ez da erraza ulertzen ez da ere pasazaiteren kasua. Nik uste dut horiek egunen batean omenaldi handi bat egin behar diegula horiei. Ze horiek bai apostu egin dutela. Benetan apostu egin dutenak saritu behar baldin baditugu batzuk. Ni oso Saizar Vitoria zalea naiz. Saizar Vitoriarenak gustatzen iruditzen zait oso idazle gutxi daudela liburu asko dituztenak. Eta iruditzen zait Saizar Vitoria hortan oso leiala dela eta gainera liburu asko ditu. Beste idazle asko dituzte liburu errepikatuak, hori bai. Liburu errepikatua behin asmatzen duzu eta hura beste modu batera, beste personaia batzuekin eta ondo dago, baina horrek niri batzutan gogoratzen dit Indiako zinemagintza. Indian gustatzen omen zaizkie film luzeak, historia berberak, artista berberak, baina desberdin jantzita. Ez dakit, nik uste dut asko daudela, asko, baina bat edo bi, ez dakit, Bulgakoven Master y Margarita, bandezagun, beste humore bat. Ni azkeneko bolaro hontan oso zentratuta nago Errusiarrekin. Gaur egungo Errusiarren artean, Shuksin, esate bateako, edo Ulitskaia bat, adibidez, nik uste dut, Joan mendearen erdialdean batez ere nik uste dut oso idazle onak daude erdialdean idatzi zutenak, erdialdetik aurrera idatzi zutenen artean oso idazle onak daude, emakumezkoak batez ere oso onak daude, Txukovskaia, Greakaba, oso garrantzia handikoak daude eta beste hizkuntzatan, italianoz ere oso onak daude. Modurik balego garai batean nire ametsa zen, nire bizitza guztia italiar literatura itzultzen igarotzea. Oso onak daude. Ez dakit, nire nola liburu batzuk egia da, ez dakit, adinarekin behar bada azala leundu egin zait eta oso errez irrist egiten diate eskutatik, erortzen zaizkidan liburuak nik ez ditu jasotzen. Ez aspertzen nautenak edo behin aspertzen nautenak ez ditu gehiago jasotzen. Baina liburu asko iristen naiz azkenengo herrialdera. Erantzuna erraza da, itzultzailearen eginkizuna betetzea. Baina zer da hori. Itzultzailearen eginkizuna ez da merituak egitea. Ez da esatea, ez di jatorrizkotik itzuli dut, ez da gizar jatorrizkoa bai aurrean neuki behar da beti. Lagun guztiak eta lagungarri guztiak onak dira. Orduan, nahi behiratzen ditut hiztegi pila bat, irakurtzen dut normalean itzuli behar dudan gaiari edo itzuli behar dudan autoreari buruzko saioak, edo gaur egun internet oso mundu aberatsa da hortarako, edozein autoreri buruz badituzu tesis doktoral bat edo bi, edo gehiago, eta, baduzu hortaz irakurtzea, eta lagungarririk importantenetako bat niretzat beste itzulpenak dira. Alegia, nire esperientzian gertatu zait, ikuspegi filologiko batetik eta egin diren testu azterketak eta horiek azterketa generalak izaten dira eta nik soluzionatu behar ditudana parrafoak dira. Liburuaren eduki osoa bai, baina gero parrafo joan behar dut. Eta nire problema berberak izan dituztenak beste itzultzaileak dira. Naiz eta itzulpen txarrak izan, laguntzen dit
nola, ze ikusi duten eta ze konponbide izan daitekeen, edo ez, edo ze konponbide den txarra ikusteko. Eta, begiak argitzeko. Behin hori, lan hori dena eginda, ia behatza tekla gainean jarri dudanean, askotan da tonua harrapatzea, aztertu behar dut momentu bakoitzean ze tono dagoen, ze aipamen ezkutu egon daitezkeen, pixka bat ondo analizatu testua, baina xe, parrafoz parrafo. Eta gero doinu hori, doinu generala eta momentu bakoitzeko doinua, ze umore puntu, noiz, nola egiten duen hori dena harrapatu, eta horren pareko bat aurkitu. Orduan, horretarako jotzen dut edo euskal literaturara, baditut baliabideak gaur egun badaude baliabide asko oso bizkor aztertu ahal izateko eta aurkitzeko dauden testuetan baliabide horiek, edo irakurketa general bat egin, esate baterako oso lagungarria izaten da, antzeko erritmoa edo daukan autore bat euskeraz harrapatzen baldin baduzu, aurkitzen baldin baduzu, harekin lan egin. Esate baterako ahots goran irakurri, testua desegin eta berriro montatu eta horrelako lanak egin, ura barneratzeko eta behin martxa hori hartuta parekatuz juteko testuarekin. Horrek ematen du lana eta gero zuzenketak. Ze bigarren irakurraldian ez dezu berdin irakurtzen, eta badaukezu aukera hobeto fintzeko itzulpena, eta beste aukera batzuk egiteko, eta horrela. Ze askotan ez da ahaztu behar itzultzailea nahiko marzianoa da, baina ez da ingerua. Eta orduan bere mugak ditu, eta bere blokeoak ditu, eta blokeo horiek edo zeuk beste handik puska batera konpontzen dituzu, edo lagunen bate konpontzen dizu, hori ere zilegi da, lagunei tabarra ematea. Ez dezu bukatzen itzulpena, itzulpen bat sekula ez da bukatzen. Ez zaude aseta, ez dakit gehien, ez dakit zer. Baina batzutan uste etzen nuela inspirazio bat hola etortzen da ez dakit nondik, eta holako momentuak baditu itzulpenak, baina bestela ez da bukatzen itzulpen bat. Irakurketa bukatzen ez den bezala. Irakurketa, zu liburu bat irakurtzen duzu, gustatu baldin bazaizu, berriro irakurtzen duzu, eta beste gauza batzuk gogoratzen dizu, eta esaten duzu, baina lehengoan zer negoen, ergelduta edo hau ez ikusteko, edo ni jarri dut, edo bera jarri du, edo ez dakizu. Orduan, beti zaude bueltak ematen, eta itzulpenak ere hori du, ez da sekula bukatzen.